hasiko gara. Bueno, zer baino lehen esatea estreno gaula bigoza, arte mai hau, eta bestea kamara jarri dugulan uda batzan grabaziorako aurretik hondian transkripzio kontuak eta barrek egiteko, eta baita ere material hori etorkizunean hitz egiten nahi gara baita ere informatikako txekin zela landu eta zintzilikatu nahi baldin bada, eta jakin ezazuen antxe dagoela. Hortaz hasi goera, lehendabiziko puntua aurreko bilkurei dagozkien arte zirriko gobernatzea alaba dukio. Begira bat eman dizuen, zerbait esaterik dakazuen. Ez? Guez, hortaz. Horatzen dira. Bigarren puntua, alkatearen dekretuen kontrola. Hemen atxemitakazu beste dokumentu hau, bertan ditugu aurreko legegintzaldiko amaierako dekretu batzuk, apiriaren 26-tik, azkenengo dekretutaraino diala irailaren 18 arte. Hortaz, horien kontrola egitea da, dokumentua baldin badakazuen, zerantzarik baldin badago, zerbait komentaturik baldin bada, aurrera. Bien, ¿sería posible ahí nos afectan a temas de importe, a parte del importe así? Mucho no será del importe, mucho será del importe. ¿Quieres decir que conste el importe en este documento? No sé si es fácil, No lo sé, nik uste dut, adibidez, hau aztertzerakoan begiratzen baldin badan, ez dakit. Debako aldaz pilotalekuko lehen arbiteria aldatzea. Lehendakako espedientearen zenbakia, izango ditzateke espedientera jotzea. Ez dakit ze inizi gezuen besteok, ia beharrezkoa da, edo lan gehigarri badan. Azkenean, dokumentu berez dekretua bera, oda hartzen dian erabakiak kontrolatzea da bakarrik. Oda kontrol ekonomikoa iruditzen egiten agatik beste algoa, bestela izango litzateke algo guztietan hori ditzea, baina ez dakiten gaia ondo ezagutu gabe hainiz. Ez dakitzen horretek... Estabati gara nintzeko. Dekretua guztiak daude esan egin konsulta egitezko guztiak eta izabedek publikoan bai. Gertatzen dira guk lan administratiboan egiten duguna, kontrol batera bateko jartzen dugu titulo. Eta gertatzen dira tituloa. Egin duguna izan da titulo guztiak hartu eta enplegatu zuzenean. Normalen ez dugu jartzen bakatik. Baina, zute barritzeko duzuen jarri behar dela, zuen ez dugu. Nik esaten dut, batez ere ikusita zer lankarra dagoen, nire ustez kontrolerako minimo bat baila hau, baina indazkaritzan gaur egun irutezak lankara. Benetan egun modu bazan bilbide bat edo zalantza asko hainbat erabaki azken aldian, edo modu autoritario bat eraban sartu diala pixkat kontroversiaren amanak ikustenak, nahi irutezak kontrol hori edo, de hecho, imaginatzen dut, esango zen dutela. Onartutako dekretua aldata honetan, hainbeste diru gastatu zen, uste eta hau da tramite bat, ziurtatzeko alkatetza dekretuak ez diala egiten impunitatez, edo gane irutzezako antxe bertan zintzoki ikusita zintan idazkaritzako lankara da zentoso lankara egiten. Baina, bueno, zuen hau ikusten baldin badezue, Baina egin daitekena da, edonor datorrela, xetako edonor datorrela eskatzea, emango diogu, eta incluso, imeiz diatetzea guztiak egin duzu. Ez alkaz, gurean egin.
ingurumena, tokiko agenda horreta bat, Zaborrak Barne, batzordeko bileren maiztasuna eta data eta orduaren aldaketa onartzea, hala badagokio. Pixka ekindaiekin hitz egin da gero, ikustegin maiztasuna hilabeterokoa nahiko larregi izango da igual hasiera baten, orduan bai planteatu duguna da bilean behin izatea lehenengo ostegunetan, eta arratzaldeko 7 izan beharrean arratzaldeko 6. Apur bat ordutegia eta pixka luzatzen bada bai, lehenago amaitzeko edo konsiderazizteko bida familiak eta pixka. Desfinkatu igual bilea izanek zeozer badago berezia igual aurreatu hori igual dagoz komisio bat bile eguna hielo itia eta igual ez dago tema baina bestian igual dagoz ez ipinu nahi nintzen berez osoko bilkuran onartu behar da maiztasun bat, norbaitek kontrol bat eraman nahi baldin badu edo jakin beretan nola lantzen den, papera gainean jarri behar dugu maiztasun bat, eta gero gehiago baldin badago esoikoak deitu edo pixkatu gasunarekin lantzeko gaiarekin nahi du. Esan zala, uste dute gehiago beharko dala, nahitzea gota, hori da, jarri behar nire batetik amien, baina ziren pentsatu dut gehiago beharko zala, edo garai batean, orduan berez da tramite bat da. Ados gaudea eta zer aldaketareko da. Laugarrena, bigarren zenbakidun kreditu aldaketa. Ebakuala. Kasuetan, ogasuneko batzordean ere tratatu denun, eta bigarren kreditu aldaketanetan, 4 partida ezberdin daude, bat etxeko laguntza zerbitzua eta bigarrenak gizarte behar izan latietarako partida, bi horiek gizarte zerbitzutakoa osartzeko erabiliko diazke. Gero zioriko erekina botatziak horrek ere postu bat suposatu du beruxare, eta 75.000 euroko esan ditzake partida hori. Eta azkenengoa falta zen, eguneko zentroko pasabidean azkenengo zatixabe falta zen, 25.000 eta 500 euroko. Orduan guztira, esan ditzake, 55.000 eta 500 euroko kreditu aldaketa. politikariak egiten du eta informea teknikoak. Hortaz, ez dakit... Berez nik uste dugu ezberdinak direla. Teknikoekin behar dute informe tekniko bat, ez dena lurbilera erabakikorra, informatzen da. Hau horrela da. Eta nik uste dut beraz zuzen da, hau da, batzorde duak zintunak luke. Esan ez, efectivamente, batzordea... Onera etortzeko esatu dugu plenoan onara dadin. Vale, es una cosa que ya al día... Vale. Habría cuestión de Hacienda.
viene una propuesta de medición empíricos, que venga aparte con un técnico con el visto bueno del presidente de la comisión. Sí. Diktamena gero ditu. Y ahí con el visto bueno de la comisión. Pero eso ditu gara zuen. Jasoa ez da. Bai. Ez da. Ea Jesusek esantzula kontuatzea pixak kreditu aldaketena eta ez da bera aldekoena zaten dugu alde pixkatera lan behar bada pixak bera ez dago egun, baina egunerokotasunean lehenko dugu eta pixat izatea ez da berak gustokoen daukana, baina holako egoeretan tukatzen da. Musio horiko etxean prozetzaren hori atera. Bai, konkretikan hori pixat. Vale. Bosgarrena, 2020 urterako taxien tarifen proposamena onartzea, hala badagokio. Hori ere, urtero aprobatu nagoza da, ez da zer berduxa, eta azkenean mendik pasarako dokumentua, eta taxien beharen tarifak, taxistek beharen tarifak ukitzaten. Esan nahi du aletxeak horretu aparteko Ados gaude hortaz. Zeigarrena itziarko N6 bide gutzean dagoen lurzoruan Gipuzkoako Foru Aldundiari lagatzea. Hau, nahasmen bat pasaderrak biztanleko basunean nahi batu genuen gaia, eta hitzen genuen, hor ostaletikan itziarra egiteko zehartan, badao terreno bat udalana dela, eta hori edizioan azkenean diputazioa egurra hori analizateko. Eta nahaztu ginen edo, eta ez da, biztanleko plenotik ez genuen pasa. Orduan, konturatu berandu, eta nola pasa behar duen diputazioa jakinarazteko, Zamonitzake obra hori izateko, bideo hori izateko, desio bat, lurro behar desio. Itzeratik egon ginen baita ere azpiegitzera zuzendariarekin Gipuzkoako Foru Aldundian eta komentatu zigun eta biziko goza hori xibera izan zen. Hau egin dezue, eta nik azegan zen egon gai, plenoan onartu dugu, baina bat zegoen onartuta, hala ere, horrek ez dut ekarri guk notifikatu behar genien, eta ez da notifikatu, eta zorionez plenoaneko azkarretorri bagun berri hona beste jazu. Hortaz, ados gaude behin. Zazpigarrena, udaletzaren funtzionamendua eta egungo lankarga liberazio proposamena. Gai hori ez diogu, gura parte dibentzat ez diogu buelta hondikan emango gaurkoan. Atzotokiko gobernuan batzordean adostu genuen gai hau horretarako bilera batean lantzea, eta baita ere ditugun batzorde informatiboen funtzionamendua nolako izango zen, eta bi gai horietan alderdi bakoitzak bere proposamena luzatuko dio elkarri eta danon artean akordio batera aidatzen saiatuko gara. Norbaitek zerbait dituen hau dimadu gari duen duan, Atzen dugu, atzuko tema ezen. Gure artean lantzeko alderdi artean, ez, hau da, ez da proposamena atzolandu zen eta gaur ez dugu inolako proposamen zehatzik proposatzen. Sí, bueno, nosotros lo único que comentar que tenemos la misma posición. Desde un principio,
unimos la propuesta de trabajar en la mesa y ahí llegamos a un acuerdo que creo que es lo que hace falta, ¿no? Traer una propuesta consensuada y que tenemos garantías de que se va a aprobar y que sea una que responda a las necesidades del ayuntamiento. Entonces, en ese sentido, nosotros presentamos una propuesta y espero que ahí se haga algo interesante. Gracias. Imaginatzen dut ez dagoela boskatzeko beharrik tokiko gobernu batzordeko kontu bezala utzi dut. Ez da boskatzen dut. Ez da boskatzen. Kultura jatzera, kutxa gestio zerbitzuak, SLU eta Debabarreko udalen arteko hitzarmena. Bueno, Euskara eta Hezkuntza batzordean, gaiaren beretzia, guztion militziakin, Euskararen ginkana egiteko kutxa fundazioarekin, Debabarrenako udalek martxan jartzen dute proposamen egitasmoa da, pixa bat Euskararekin eta Euskaraz divertitzeko lehiaketa bat, eta hor debak hirutalde izango ditu, eta 1.500 euroko ekarpena egiten da, partida Euskararen sustapenerako partida sartua dago gastu hori, eta xat guztio kalos ginen batzordean, plenoan ere onartu behar dago. Azken osoko bilkuran, eskariak oso da Debabarrenako bilken batetikan, San Roque jaiek zuten aurrekontua azaltzeko, beste modu osatuago baten, ulertzeko pixkat zintzan benetako edo suposatzen zuen kostu erreala. Hortaz, eskaria egin da eta Debabarrenako saldu edo Pixo bat azaltzen zen hori notu zuen, alde batetik plenoan onartu zen jaien aurrekontua, hori 8.000 euroiek oraindik gaur egun gastu batzuk ordaintzeko daude eta oraindik badago 8.000 euroietatik, baina gehiago 60 plaza montatzen eta langileak hartzen dira enpresa kanpotik, egiten dira obrak, pixka bat ordu zuen zenbakiak, bai langile kostua bai segurtasun sozialeak, eta baita ere egin dira beste lan batzuk. Egia da, igual desglose handiagoak ere egin ditzazkegu da, baina osotasunean, gutxi gora bera, hori izango zen aurrekontu globala. Zer gehiago zehaztu behar da, egingo dugu justuzekin.
publizitateeko kontratatutako esango ditzen. Azkenean zuk, ez dakit, imagina kontratatzezula podologo bat, hilabetean bitan zerbitzu bat emateko, bada berdina, baina da administrari bat. Zaban podologo hori imaginatu, ez dakit, mediku zera baten bitartez kontratatzen duzula, eta orduan zuri enpresa horrek azkenean kobratzen dizun diru hori da, bere langilearen zerbitzu hori. Ez da oso bada kontratatzen, eta dagatu bada ez. Zerbitzua kontratatzeko aukera bada. Baina boletinean eta... Etzako sorpresa izan da, egon gara ez da izan babila eta... Baina ze boletinean ikusi zuen? Gipuzkoako boletinean ez. Ez horrek jarrera... Ez dago eskaintza bat Itziar Kontsultak egiten du. Baina ez boletinean. Izenak jasotzeko, zerekoren bitartez egiteko da. Nik hori onartzeko, nik onartu beharko banu, jakia hasiko nukela, egon zigur, eta behar bitartez izango galdien azan baita, hemen ez dago, ez da bilerak egin dira eta ez da resultatu dugu. Itziarko oso alkateak, jakia hasi zigun, deialdi bat musatuko zula. Eta musatu egin. Oda, hemen ez dago... Ez dela, Pedro, zure esaten duzu bezala, barnean regenerea monarko honor, ikusi beharko zen, RPT-ak eta guzti horretan, langile hori badagoen edo ez sartua, prozesu bat lokala, horregaitik guk ez dugu barnean regenerea eman, edo tokiko obertura. Ez dago kikuk. Hori da. Eta gehitzea batikan, ez da egite, eta nik uste dut, Itziarko zugaletik hobeto justifikatuko luketela, baina nik jakin detenagatik gabezi handi dagoan jendearen akexua hori da, beti nunbaiten faltaba langilea handa beti. Adibide gisa jarriko dut, hemen ditugun antolaketa arazoekin, hemen langile bat faltadan bakoitzean beti ertetzen da Itziarko langilearen kartetan. Eta orduan beti doa norbait area in extremis, ordu gutxiago, abisatu gabe, eta nik imaginatzen dut, eta geratu horrekin, imaginatzen dut. Ze ez dakit justifikazioa bat, ulertzen dut, zentzu horretik handala. Itziarko Eskudalak kontratatu du hori, eta bere horrek kontutik erabiliko du zerbitzu horren kontratazioa gabezi bat ikusten duelako. Hala ere imaginatzen dut, Debaku dala eta Itziarko Eskudalan arteko Itziarko batzordean kontu guztia hori itzingo ditugula, eta foru dekretuan aurreikusita dagoen bezala, aurrerantzean onartuko dugula, Itziarko funtzio ezberdinak adostuko ditu langilea, eta bar. Baina hori beste pauso bat ez dakela, gauza guztien bestela landu egin beharko hori datezke, ez du bat zentzurik nik sinatu ez deten gauza bat onartzea edo publikatzea. Eta Itziarko alkateak ez du inor kontratatu, oda enpresa hori bitartez da. Nik dakiko da. Sí, hay comentarios. Nosotros en ese sentido hemos recibido un email, también de Arancha Araña, diciendo que era una solución temporal hasta la oferta definitiva de esa planta. Nosotros en ese sentido, yo creo que es necesario, y de hecho ya lo hemos manifestado una vez. También nos ha pillado un poco de sorpresa, pero bueno, vemos que va en el camino. Hay que garantizar, eso sí, que no tengamos vídeos después. Hemos tenido más de una demanda por gente que estaba contratada, pero si se hace a través de una empresa intermedia, imagino que no nos vincularán laboralmente con ese trabajador. Eso es lo que nos preocupa un poco, pero vamos, la necesidad de ese puesto yo creo que jaso da zuen itela. Horregatik handitu nion arantxariago jaso eta esan dut egaz zuzenetan, eta aberak esan ziten, nik hemen esan dizudana. Justifikazio osoa, ez da egitor pasatzen du. Gainera, dokumentuak beran azaltzen du zer lan bilatzen dutela eta zertarako. Gero zabaldu da, sare sozialetan eta badago ixu edo deitzen da ansiak, eta nukatu eta hor, baina horretinean ez. Nik uste dut horretik zabaldu da sare sozialen bitartez. Zehaz, kenean bide
apirituta dauden interesdunak jasotzen dute berez. Baina, ez da dit, etxarri dira zidako oiko. Azkenean da, auzoaleko aurreko dudikan. Baina, zerbitzu, azkenean gaztutako kapituloa. Y ya ligado a esto, se constituyó la mesa inicial al final de la legislatura anterior, la comisión que se dio forma. Igual, estos temas, no sé si hay previsión de reunirnos. Hay una previsión de reunirnos, baina hori, zaitasun, ez dizut, agenda esango eta ez da badakizu ondo, atzo luze hitzin denun kontuetaz. Asmoa izango litzateke, hurrengo hilabetean, alda hasieran itziarko batzordea ditzea, eta hortan ari naiz, lehenbizi Arantxa Gainiarekin, Euskokatekin hitz egin duen intentzio hortaz, ikusten dugulako interesgarri egin nintzen berriaz eta koordinazio esparru interesgarri izan ditekela, eta alderdi guztiak kontzertuta dena eta da. Baina hori, jendak ere ulertu du, behar topera zebien, orduan neko mutu izan da. Ez bioi naturalizan eguna, baina hori xe. Nik uste dugia erdialdea baino lehen egiteko asmoa dagoela. Eta pleno hau bezala eta tokiko gobernu batzora bezala, saiatuko gara minimoa, baino denbora gehiagorekin deialdiak egiten, jendeak materiala, informazioa eta dana eukidezak. Horren honetan ondo eten da, espero dutitzia portare bai eta horren ondo eten da. ¿Muchas preguntas? Yo sí que por recordar proyectos que tenemos en marcha, que se trata de una comisión de urbanismo, quería preguntarte sobre el proyecto de ETS, la alineación del paso a nivel. No sé si hay algún avance. ETS. Yo sé que en la primera reunión de urbanismo se trató. Lotu dugu bilera bat. Hori da, lauan, ostiralean. Ikusten nuen esan nula azken egoi egintza batzordean. Espazio horrena hau da, eta hemen hitz egiten dena herrian jasoko dut. Asmoa da ETS-ek proposamen bat luzatu zula, nik uste dut inortxo ez zala adosego proposamen horrekin oraintxe momentu honetan. Eta orduan, guzaiatu ginen epea iraundi baino lehen erantzun bat ematen prozesu hori bertan bera gelditzeko. Eta azkenean, tirabira bat eta gero lortu den duen hitzordu bat, horian, hau hitz egiten egin sekailean hasi gina da, beraiekin hitz egiten. Eta urria benazionaleko balaurako lortu dugu bilera horitea, eta nik uste bilera hori izango da abia puntua, hala ere Luciano arkitektuak behin dalarriro markatu zuen beharra, interesgarri izango litzatekela ordezkatuta dauden alderdion nolabaiteko batasun bat, bestela presionatzeko gaitasun asko zere handagoa izango dela ikusirik ETS-ek ez duela interes handirik garapenean baizik eta bere ardura bakarra horrentxe bertan da paso nire hori iztea eta baldin bada zensore batek bitartez eta dola nahiko da bera hitzako. Nik imaginatzen dut hemen eztabaida handia sortu handuan kontua dela eta ez eztabaida batik, baizik eta ematen den zerbitzua batik. Orduan hori lantzea doaz, izaiatu du naiz gure maksimoak esaten eta benetan herrian interesak zeintzutian plazaratzen, baina hori uste dut borroka bat izango da negoziak eta soil bat baino, hori nire iritzia da. Entonces, ¿el estado actual del proyecto cuál es? El estado actual del proyecto... Yo no estoy muy enterado, pero creo que está licitado. No. ¿Por ETS no? No. Beraiek esan zuten, eta luzarronean jakinarazten bat, prozedura egin zutela bizitatzeko eta bar. Guk
jaso genuen dokumentu hori, eta egun horretan bertan, jaso genuen dokumentu egun batzuk eranduago, baina dokumentu horrek zigilua zekan data egun berean, bigarren gendun eskaria, mesedez, eurek prozedura hori izezaten. Berriro ere, laraz izan beste dokumentu bat, eta horretxe jakin genuen, telefono zitze egiterakoan, ETS-eko ardura zuzendariarekin, ez zagoela izitatuta eta benetan prozedura ez zegoen egita. Nire uste esan, hor dago moduko bat ikusteko, izuek, ez baten baziaten mugitzen aurrera botako dugu. Baina hori mugitu ginen eta epean barruan hortaz. Ilizitatu eta hasi baino lehen erantzun egin lako lukete gure eskariari, geritzeko eskariari, eta hortaz ez dugu inongo mugitu egin jaso. Orduan gure, orain goz geldi dago. Eta hori dira zuzendariaren hitzak. Ya aprovechando toda la pregunta. Más que una pregunta es una puntualización. Nos hemos enterado por prensa y redes que estáis elaborando un plan de legislatura en el que os vais a abordar un poco el guión de lograrse estos 4 años. Ahí en prensa nos hablaba que se va a tener en cuenta las asociaciones, colectivos, por la información que había recopilado en campaña y nuestro programa electoral. Entonces, mi pregunta, más que pregunta, es una sugerencia o una disposición que debemos mostrar pues, para poder participar o colaborar en ese plan de legislatura. Más que nada, pues como tenemos conformado el gobierno municipal, en parte de las decisiones de tráfico de casi todos aquí. Entonces, bueno, pues para que no nos pille, al final, cuando esté hecho, no sé, un objetivo. Oso iritsi zaigu, berez gainera gure asmoa hori da, eta hori zabaldu dugu eragile ezberdinak, ez dugu esan, gaina bideoa labura egin bazan, eta esan duen hitzak izan ziren, teknikari eta herriko eragile. Alderdi politikoak. Uda langile, hori ez teknikari. Hori izaten ez dira. Ez da, kontuan epiko detela nik neu, esatik neto, hortaz ez dago, lasai ez dago bakarrik horixe errepikatzeko. Lasai horixe esaten ari nintzala eta dala baiezko bat, ofrezimendu hori, baina interesgarri iruditzen zaigu, eta ez komposizio gutxa bat ikan, baizik eta edozin gobernuk, eta batez ere ikusita noiz ari geran gobernu plana hori egiten, nahi dugu lotu eta ustartu aurrekontuen onarpenarekin. Hau da, ez da gobernu plana soilik, zer gobernu plana guk geuk egin beharko genuen bakarrik, eta hori ez da asmoa izan, baizik eta aurrekontuen eztabaidarekin eta diruaren erabilpenarekin lotzea. Hortaz, bai, barren hautsa eta baita Eusko Alderdi Jeltzalea gonbidatuta daude beste herriko eragile guztia duzela. Orduan, adostu dugu ebaldun bezue hitzorduren bat, ebaldun bezue proposamen zehatzak jasotzeko prest gaude, horrela egiten ari gara eragile guztiekin, ez gira bilera edo intensioak egiten ari, baizik eta baldin badaude, uste dugu, hirigintza mailan egin beharko zala proiektua. Uste dugu, kultur mailan egin beharko litzatekela beste proiektua. Eta azkenean gobernu planak, ez dakite beste herritako gobernu planik edo begiratu dezuen, gehienak izaten dira neurri sorta bat, hainbat ataletan zirkatuak, eta orduan neurri horiek agoste izango litzateke. Gainera, imaginatzen dut, bertan gure lanketa eta jaso goritu ekarpen askorekin, iruditzen zat gehiengoarekin, hau da, toritu gonitzen esatea, euneko dago gehiarekin, ados egon zinaten da bi alderdiak. Hau da, gehienak dira erritikan jasotako ekarpenak, ez dira gure asmatutako kontuak. Eta zabalik dago, dena biziko genetika, esan nahi bezala. Besterik, hortaz, amaitutzat baten dugu oso korikura.